Labaldetik esan nahi dugu, Darpón gezurretan dabilela. Berak aipatzen du bakarrik 3 inputatu daudela Osakidetzako oposaketetan, baina hori ez da egia. Fiskaltzaren arabera 11 kategorietan filtrazioak egon dira, eta hori ikusita inplikazio gehiago egongo direla. Fiskaltzak ere goi karguak aipatzen ditu inplikatuta daudela, eta argitu behar da nola jungo diren epaitegietara. Bai testigantza bezala edo inputatuak ere bai. Hemendik aurrean bakarrik daukagu gauza bat eskatzeko Darponi, bere kargua utzi eta barkamenak eskatuz langile pilo bat kaltetatutak izaten ari direlako.